Euskal presoak etxera! Hasi baino lehen, mil esker haundi bat denei, debekuaren gainetik gure deialdiari erantzuna izana gatik. Benetan, bake prozesuaren aldeko mobilizazio hortarako hartu duzuen arriskua miresgarria da. Txalo beroak zuentzat. Aireportuarekin hasi gira, munduak martxan jarri ditugu, eta tren bidea ere blokatu dugu. Tentsioak egon badira ere, dena martxan da, eta 1620 pertsona batu gira goizuntan. Eta goizuntan bakarrik, jende gehiago espero dugulakotz, egun honetan eta egunean zehar. Beraz begitz ere, txalo bero bat Euskal Herri osotik mugitu zareten guztiei. Eta zibilu arteko zubian eta blokatze ekintza bat antolatzen ari gira. Bagira 300 pertsona, frantxe estatuak blokeo bat emaiten dio bake prozesuari eta preso mantentzen ditu ateratzen ari ziren presoak, eta beraz gure helburua da blokeo honen aintzinean hainbat ekintza eraman ditugu, eta ekintza horien ondotik behorra desobedentzia zibila plantan emaiten dugu, zeren entzunak izan behar gira eta atera bideak atxeman behar dira. Orduan ez dugu etxiko, iparralde osoan olako ekintzak eraman dira, bai aeroportuan, bai trenbideetan eta hainbat bideetan ere. Eta badakigu gainera udan larun batetan sekulako jendea badela bideetan. Horra, badakigu oztopo bat eman nahi diogu Pariseri erakusteko zinez ez dugula amore emanen, eta Jakes, Unai, Jon eta beste presoak kaleratu beharko direla albezen pite. Ogei pertsona atxilotuak izan dira. Il y a eu 20 arrestations, donc on vous demande de rester vigilants. Nous ici, ça se passe bien, on continue comme ça.